18 urte bitartekoetan, egongo da komiki bilduma, eta 200 euroko saria eta 200 euroko saria. Guztira 4 sari emango dira. Eta 18 urtetik gorakoentzako, 600 euroko saria gehi argitalpena eta 200 euroko saria. Bai? Nahiko txintxu portatzen da Ibarrako udala. Gero txalo bat emango dio. Badaude baita ere gero laguntzaile gehiago, baina, bueno. Venga. Joan den urtean, hau beteta zegon, aurten oraindik beteagoa dauz, hasten bazarete komikia daude elkartuxego, puntugo daude, horriak daude bata besteekin bateresten gainen, orduan komiki kopuruz oso ondo dago. Bereziki gaztetxoak parte handia izan dute, eta bestekoak nahiko kalitate maila ikusta besterik ez daukazue. Batzuk oso marrazki sencillo eta polita dituzte, baina igual horri izkutuan hainbat espresio badituzte bai hizkuntzan aldetikan eta bai marrazkiaren aldetikan, eta orduan hoi da azken finean baloratzen saiatu geana. Testu hainbat gabezi egin izan daiteke falta ortografiko bat, edo hainbat kalko gaztelerako kalkon bat, edo horrelako elementuak ere kontutan izaten dira. Bueno, 200 lan daude. Euskal Herriko lurralde ezberdinetatik etorri direnak. Nahiko zaila izan da, erabakitza zein ziren hoberenak, diskutigarri izan daiteke, baina, bueno, hor lan bat egin genuen eta omen dago saria. Nik usteet, esan dizkizuten ezaugarriak argitasuna, eta badaude hainbat detaile gero igual, saria banatu ala ikusterakoan igual jungo behar komentatzen eta ikusik ikusten. Bueno, hasiko gara sari banaketarekin, bale? Bat aurreatuko da, Ane Txustik Itxarte, lehenengo aipamena, etor zeitez mesedez, kutzako mikia ezaugarria, alde batean, ez da gizu zer esateko asmorik daukazu. Kompromiso zaude. Bueno, hemen baloratu dena da marrazki kalitatea, historia originala eta deigarria, eta nolabait paper zuriaren bertigoa oso ondo transmititu dula, ez? Esaten genuen zaukala adierazpen poetiko bat. Testoa olerki bada, eta olerki horrek joku politia egiten du historiarekin. Azken finean, da marrazkilari bat, esaten dugunean bertigoa, marrazkilari bat hartzen denean aurrez aurre, paper zuriaren aurrean, egin behar ditun hainbat, ez dakit nola esan, burua uste, paper zuri hori betetzeko, ez da? Eta, bueno, paper zuriarekin hasi da, paper zuriarekin bukatu du, eta behar papera azkenean bete du, eta sari bat iratze du, ez da gutxi. Orduan Amaia, Amaia Zusaria mesedez. Venga, bigarren aipamena, honentzako ere komiki bilduma dago, Lorea Muñoz. Bukatu mesedez. Aventura berria. Aventura berria. Zer bilizine zu hor? Zorain, beste animalitxo burik grazak ematen zuten orko tigrek eta osaltonak. Zer pasatzen zuen hor burutik gan?
eta gota lasai. Bai. Eta asmatu zen, bueno, hori da zuk esaten dezuna, ez da, guk berriz baloratu dugu garbitasuna eta sinpletasuna. Guri gustatu zaizkigu, paper txuria eta daukazun trazo hori hola, txuri garbi, eta hemen ez dakigu ze adierazien ezenu, baina hemen non ginen, horko marrakin eta dena sencillo, artista batzuk, Nova Yorken eta horrako gozengatik milioiak irabaztik. Bai, gustatu zitzen. Eta simetria eta originaltasuna. Emekia lana dago, ez da? Ez guri oso landa egin. Godo berriro, aipamenetatik hasi irabazleak. Venga, lehenengo aipamena, Izaro Perurena, torri, Osto Bidaiak. Musi pare bat? Bueno, a ver, venga, hau ere oso poetiko eta egitu zitzaigun. Etzea usartzen ez ezaten? Hemen ibili ginen daukazu Osto Bidaiari bat, eta nola bai, iruditzaigun atea zenula ostos xoil batetik atea zenula histori polit bat. Ondo marraztuta dago, koloretsua da, baitu hor espazio bat olako gauzak aipatzen ari geanak, eta hitza izango zen, ez da esan eten, baina poetikoa, ez da? Bueno, venga, Amaia, zure tokatzen zaizu, saria matea. Ondo? A ver, hau divertigarren ituzitzaigun. Ez dakizu ze pasako zitzaizun burutikan, baina guri ituzitzaigun oso simpatikoa, divertigarria, sencilloa, garbia, oso polita. Nola bai komikiak dauzkan elementuak oso ondo kombinatzen dizu, marrazkia eta hitzak, ez da? Bai. Gogoratu zigun, guiko fuego joko hori. Ez hau zezute guiko joko hori, non atatzen diren zeak, ez da gidan hartasoko bat edo eta dode, kanpintxo batzuk, eta jokua da, atatzen dira platerak, ahatak eta horrela. Eta hori juten zea disparatzen, eta bukaren etortzen da espazio untzi bat, eta espazio untzi horik juten da, kanpintxo horiek ematen, zuk espazio untziak txike. Hori gogoratzen zuten. Eta hori esan egun guartan, eta jikoa guiarekin, ez molako zerret. Kartapazio batean inspiratu zinen. Bueno. Zer animatzen zera? Zerbait esan duzu zerbait gehiago? Esan hain hori batzutan desberdin izate batika maztertut egiten behar. Hemen, por ejemplo, beltza izate batika nandia. Hortze gonkoxa. Bakizu zer, komikia batzuan gertatzen da, bakoitzak ulertzen duen egin. Zuk hori esatea oso ondo dagoz, hori da askotan gertatzen da. Bueno. Venga, Amaia, saria. Nukizen dituen epai mailako flipatuta, hor, hemen egon ginen, Principito ezagutzen duzu? Bueno, egon ginen Principito horrekin gure bai hitz egiten, eta orduan gauza da,
hor dauden espazioak. Hau da, beste horietako harrikara bat, ez da? Hemen espazioaren distribuzioa, laukia, borobilak, eta montatzea historio bat, lauki eta borobilekin, eta azkenean, da dantza bat bezala, laukia, borobila, hundia, txikia, eta montatzen du historio bat. Oazen esatea, ezer gutxikin, ez? Eta hori baloratu zen. Hemen ja, bukeraldea esaten genuen galduzen dula pixka bat liatin zinela, Hor ja, baina, bueno, bigarren gozaria, ez da gaizki. Ziren zentzaizu. Baiet, ez da gizuriz... Venga, a ver, venga. Mikel Agirrezabalaga, udal ordezkaria, gertura Agirrezabala. Gaizki izan alde? Paulo Albizua, Benceslao agentea, gobernua ze fundamentua. Hau batea, ateiten da neurretikan, marrazkiaz gain, testoa, historioaren gaurkotasuna, barregarria da, karikatura, azten mazarte ikusten, hemen, hau gure bizarduna, katalana, noizte famatu hau denak, egunero Bert eta hemen kuadrilla daukau, guri laguntza ditzen da jendia, hemen txea daude, eta justu entregatu zeizan zen, guzik ginen asteazken bat, eta hemen agertzen dian hainbat elementu, zeuden egin da, ez da genuz bukatu guzun komikia, baina gaurkotasun guztia zaukan. Periodikan ateatzen aizianak, momentu hortan, hemen txezetan. Bueno, claro. Egitan utzi genula lehendabiziko mailaren txoko batea esan dezen aguna. Goazen agustea, ze agustet ez dautzen degula. Beste guztiak izenik gabeka daude, ez daki guztien dian, orduan ezin da. Eta antxoko batian zeuden eta esan egon jo bat. Hau azkenean gota, claro. Halako batean bortatu ginen eta hasi ginen pediatzen. Ostras. Pasada bada. Eta hau, bai komentatu genula, lehenengo 18 urteko gorakoekin lehiatzeko dagoela. Gaina historioa dauka, zabat horredia, 4-5. Zea, marrazkia dago, komikia, bain ondo marrazkia, ondo desarroia dago, ez da galtzen, testoa ere bai landuta dago, lehenengo momentutik azken eraino. Eta gero dazka puntazo bak hemen, hau nola da, ez da hau Madriko, ez da ez, bilotina urka hartzeko zeanekin, eta dazka elementu batzuk, dauzka erdian puntazoak, eta puntazo izan daitezke bai marrazki aldetikan eta bai testo aldetikan, eta bueno, ez esan da. Gainik bez paseiten da, gainik ez da hitz... Non zaude, Aurreat, ez egizango ezan. Galtza komikeko irabazletako batekin, kaixo ane? Eta zu zeri buruzko komikia indezu? Puntza, hasiera baten ez nekin zer eguzi eta horre guzi. Eta nola bururatu zaizu? Idean bat hartu zen unun baitetik edo? Bai. Eta zer gustatu zaizu zuri gehien zure komiketik? Bukaeran horretxuriak nintzela eta
Hasieratik bai, txuriak. Eta zer gustatzen zaizu gehiena, ideia pintxatzea o marraztea? Leheniko zirriborro ninun, eta gero exacto garbia pasatzen. Eta zema denbora pasatzen gutxi gara bera, komiki egiten? Baina nero gutxi. Eta ze irabazizu gaur? Komiki bat. Irakurtzeko eta? Bai. Eta berri urten berriz animatuko zea? Bai. Bueno, eskerrik asko bane. Hemen gaude Galtza komikiko irabazleetako batzukin, Izairo eta Naia aipamenak izan dira, eta Sara irabazleetako bat. Bueno, eta zuen komiki zeri buruz izan dira? Nire izan da ustu baten bidaia, adierazi dutena izan da ustu bat zaizatetikak, eta nire hori eta gero bere bidaia egirula eta gauz divertigarri. Eta ze gustatu zaizu gehiena zure komikitik? Oso kolorikoa da eta zure komikia Naia? Zer ikustuan? Artu batzuna, eta hartu batai hartu ziola zea batek, omni batek, eta Marte ematen zioten da, pintura beltzakin, pintatu zuten da, gero beste hartaldeko ez zioten hon hartzen, desberdina zen. Eta zure komikik berezitasunen badauka, o zakitze gustatu zaizu gehiena? Kolorea. Eta zu, zeri buruzko egin ez? Lagun egin zerbait, bidai bat. Eta zailtasunen bat izan duzu komiki egiteak orduan, edo? Hasieran baino nire aitona irakutsi nion, oso artistikoa, eta erakutsi nion da sentitzen zen zartu zara, eta idei bat. Eta ze irabazizu bakoitzak? Nik irabazien sorta bat komikin zerbait, eta komikin sorta eta berri. Bueno, eta datorren urten berriz animatzeko modu, no ze? Irabazteko ezakit. Bueno, eskerrik asko. Bueno, kaixo, Josiak Bartolian Galtzaundiko ekitaldia ikustea eta baita komikia eta bere historia egin duzuen. Zer da gehiago jakitea. Eta nahiz egin izkizue, eta ez importa galdera bat. Bai, gustu asko. Naiz hasi zinen komiki mundu honetan, marrazkien eta edo? Ni txikitatik marrazkiak egiten ditut, gertatzen dena da, normalean jendeak ditunean 14-15 urte edo, umekeriak utzi egiten ditu, ez? Usteak etortzea bat batian, eta nire kasuan lagun artean ginen batzuk marrazkiak egiten genitunak, eta alaxe segi genuen. Eta segi genuen, eta oain arte. Hemen gaur ikusiteu bat zituzela testu eta hola. Zer da erresagoa, testu alban komiki bat itea o testu gabeko marrazki komiki bat itea? Dira bi testu mota ezberdin, ez da, bi lan ezberdin, ez da. Oera ez esatea, zer da hobeto zailagoa edo erresagoa, argazki hon bat ateatzea edo kuadro hon bat egitea. Segun, ez, orduan, horrekin erantzungo nizuke. Gertatzen dena da, Galtzaundiko kasuan, noski testoari garrantzia ematen zaio. Hizkuntza adierazpena, idatzia, ez bakarrik marrazkoa, baloratzen da. Hoi da Galtzako miken ezaugarritako bat. Eta baita, ikusiteu hemen, bai gaztetxona eta idari gena. Ze marrazko gehiago, mentzako, Nik gauza da egunaren arabera edo egoizaren arabera. Batzutan gelan egite ditut marrazkiak eta noski gelako umentzako dira, eta gero Galtzaundintzako hain izenean marrazten, batzutan gai bat etortzen zai burura umentzako egoki izan daitekena, beste batzutan igual egiten dut gai bat helduentzako agresiboagoa edo
nolabait esateko, eta beste bat, igual marrazki egin barra, egiten dut Photoshopekin montaje bat. Orduan, horri biltzen naiz. Joan nahi patik guztu, galtzandia ilustrak jantzako dituzu azken batero, komikia galtzandia. Hilabetean 2 galtzaundi ateratzen dira, orduan hilabetean 2 komiki. Niretzeko suerte bada, ze horrei esker ere jarraitzen den nire hobitako batekin. Eta, baki guztien alaba dazkazula eta momentzako dituzunen komikik erakustu jozu, gustatu zaien. Egite dutenean umentzako eta umentzako ez direnean ere. Nik gusten diete marrazkia eta batzuen gusten zai, bestatan ez, batzuen ulertzute, bestatan ez. Batzutan ni bakarrik ulertzen dut, komikia, holako gauza gertatzen dira, bai. Eta lekun bat edo den momentu berezin bat kasu inspirazioa gertatzen zena, zen momentuetan. Lehen egoten ditzen, hartzen gauean eta jartzen ditzen lasai, poster batekin edo otxo bat hartuz edo lasai nire denbora erabiltzen nun, igual komiki bat egiteko, duntzaldean, nola baiteko deskanso hartzen du. Orain, igual eskolako biden nijoa eta nijoa nire txorikin biden teka pentsatzen. Hola biltzen ez. Eta komiki mundu nidolon bat odaukazu jarraitzi dozun? Ni gustatzen zaizkit berrian daudenak. Sakiri xuteko komikiak asko gustaren zaizkit, batzutan zaila badin badia ere ulertzeko, eta gero zaldieroa asko gustatzen zait. Badaude gehiago, baina, egunero gehien ikusten duten, gehien irakurtzen dutenak, horiek dira. Eta galtzandia hau aurkezten eta komikik ikusten da zer sentitzen gogoratzen, gogoratzen zaizkizu zure lehenengo marrazki. Nik lehenengo gauza sentitzetela da poza inbeste jende ibiltzea marrazkien inguruan. Poza sentitzen. Eta gero poza handia sentitzen ikusteakoan horien artean daudela nire ikaslek izan dakoak, ezta? Eta orduan hor sumatzen dut, nik nolabait utzi izan manu beraien-gan, nire gauzatxo dira, ez? Nolabait sensazioa da, nik beraien-gan utzi izan manu betzela horretak, azitxo bat edo nolabaiteko nire ezaugarri bat, ez? Eta horrek pertsonalki poza handia bat. Eskerrik asko erantzuteagatik. Ez zergatik, Hemen gaude galtza komiken, eta hemengo babeslekin, hau da, Ibarrako udaletxekiko batzuekin itzeko dugu. Bea konkretuki oianela. Noiz hasi jete Ibarrako udala programa babeslekin? Ja badia urte batzuk, egia esan udaletxean lehen urten sartu ginen, aurrezkari bezala, negozio bezala, eta orduan, proiektua gozatu genuen, aurkeztu ziguten, oso interesgarria dituzte egun, erabaki genuen proiektu hondikin aurrera jarraitzea eta horako gauza bultzatzea. Engortan bultzatu genuen, aurten bai, eta horren urten ere bultzatuko dugu. Eta diru esko inbertitu zuen da? Dirutxu bada, baina azkenen usten mezigula, ez? Gauden garaietan ikusitare, beti murrizketa daleko guztetatik. Horako lanak eta horako gazteak eta horako proiektuak aurkeztea beste baloratzeko dela eta dirutxua jarri barra daula. Orduan zuek arroski Bai, izugarria da. Izugarrezko nivela dago, harrituta gelditzerea, guk ez ditugu lanak lehenago ere ikusten. Gukea babesleak eta bultzatzen dugu, baina gaur zu bezala ikusi ditugu lanak eta balitze garrituta. Zen nivela dago, ze imaginazioa eta nolako gaitasuna. Ikusi dut baita, gero eta jende gehiago etortzen nahi dela, ez da? Hau kategorian de baita ikusten da? Hau kategorian de baita ikustea komiki? Baina uste, galtza komik lehiaketa hau hasiera baten, era xumego baten hori hasizala, eta urtetik urtea indarra handi dela hartzen, eta jende asko dela aparte hartzen da ikusi bestik ez dago. Eta ja, izen badun lehiaketa badala, komikilarien artean, eta ez dien, komikilariak ez dienen artean ere, komikia guzteko duten artean ere. Eta zue komiketan adituk zeate? Ni enaiz inoiz esan eta komikak gustatu izan zaizkit, baina naiz gehiago igual novelak eta hola. Baina guztia ez zait beste egiten dutela nahi guztia, ni aditu ez nahi, ez bate hona horako gauzetan. Hau izan da guztia, eta eskerrik asko. Zuei.